Abesti honekin identifikatuta sentitzen diren emakume guztientzat, bakarrik ez daudela jakin dezaten. Oso bakarrik sentitzen naiz, jendean itaz bare egiten du, gaizki sentiarazten naute, makillajea jarri behar dut. Alien bat bezala sentitzen naiz, makillajea ez dudanean, simua esaten didate, ileak du egin behar dut, baina ez zait batere axola. Mutilek esaten dutena, no me importa. Ez zait batere axola. Mutilek esaten dutena, zure aurpegia erakutsi, zu ederra baizara. Zaude inoren menpe, zure gorputza baita. Ez zait batere axola, mutilek esaten dutena. Ez zait importa. Ez zait